Mirenek egin du pixka testu inguruaren azterketa, eta, azpimarratzeko soilik elementu bat, ez? Eta asko ego Euskal Herriari dagokiona, baina zalantzari gabe, nazio askapen mugimendu osoari eragingo diona, eta da, esan dugun bezala, 78ko erregimena gainbera datorrela, eta orain bai momentu historiko batean aurkitzen garela. Segurazki, orain dela 40 urte aurkitzen ginen antzerako momentu baten aurkitzen garela, eta asko dagoela jokoan, bai ikasturte honetan, eta baita, gure ustez, datozen 2-3 urteetan, ez? Eta beraz, dagokiguna da, aukera lehio hau probestea, eta horretarako burujabetza prozesua edo Euskal Bidea behingoz martxan jartzea. Badaukagu nahikoa argipen estrategiko, egin ditugu ariketa oso sakonak azken urteetan, abian prozesua, Ezker Abertzalearen birfundazioa, sorturen kongresua eta abar, eta orain tokatzen dena ja da, orain arte egindako argipen ariketa horiekin martxan jartzea, eta horretarako plan politiko bat zirriborratzea. Lego eta bain esatea, hainbeste direla jokoan dauden aldagaiak, eta hain dela incertidumbre egoera hain handia dela, oso zaila dela, eta oso zaila edo ezinezkoa dela plan zehatzik egitea. Beraz, hori ez da hainbeste kontua. Kontua da norabide argi bat izatea, eta gutxi gora bera plan horren ardatza zeintzu diren argi izatea, ibilian ikusiko dugulako, etengabeko ariketekin, egokitzapenak egin barko ditugulako, eta bar, eta bar. Zergaitik planteatzen dugun 2 urteko ikusmira temporal hau, ez? Eta ez beste bat. Uste dugu datozen 2 urteetan, Euskal mobilizazio ziklo historiko bat, historiko berri bat ernaldu behar dela. Askotan errepikatu dugu, 60 urteko ziklo historiko baten itxieran aurkitzen garela. Esan izan dugu baita ere, itxiera hori gainera provokatu egin behar dugula. Hain zuzen, mobilizazio ziklo historiko berri bat irekitzeko, beharrezko dugulako, alik eta indar gehienez ziklo berri hori ekiteko, ziklo zarra, agortu dagoen ziklo zarra iztea. Badaude hainbat zantzu, esate dutenak, hemen badagoela ja indarra eta energia nahikorik ziklo berri bati irekiera emateko. Eta beraz, uste dugu datozen 2 urteak horretarako balioko dutela eta ziklo berri baten irekiera ikusiko dugula. Bestalde, datozen 2 urteetan ikusiko dugu Kataluniako prozesuaren oraingo fase hau nola itxiko den. Eta beraz, prozesu independentistak nola segiko duen aurrera. Urriaren batean ez da ezer bukatuko, segurazki, baina gutxi gora bera datozen 2 urteetan ikusiko dugu fase hau nola izten den eta prozesu horrek nola egingo duen aurrera. Horrekin batera, segurazki datozen 2 urteetan ikusiko da 78ko erregimenaren krisi estruktural honek eta berarekin dakarren krisi politiko-territorialak ze bilakaera izango duen. Eta gutxi asko, estatuak nola reakzionatuko duen olako egoera baten aurrean. Datozen 2 urteak ere aurrikusten dira, komunidade autonomoan estatus politikoa berrikusteko epealdia izango dela. Eta beraz, asko dago jokoan zentzu horretan. 86an esan genuen estatutua hil zela, 20 urte pasatu dira, eta badirudi datozen 2 urteetan estatus politik hori berrikusiko dela eta aktualizatuko dela. Eta beraz, ikusteke dago, zen horabideetan gauzatuko den hori, eta benetan inflexio puntu bat izango ote den edo ez, burujabetza prozesuan aurrera egiteko. Nafarroan, datozen 2 urteak izango dira aldaketaren esparrua egonkortzeko eta burujabetzaren esparru hori burujabetzaren posizioetara hurbiltzeko klabeak. Eta Ipar Euskal Herrian lurralde elkargoa martxan jartzeko eta fase berri bat abiarazteko. Baita ere, datozen 2 urteetan jokoan dagoena da, gatazka armatuaren ondorioen konponbidea zein oinarriren gainean emango den. Eta hor badago borroka lehia bat, eta ikusiko da, datozen 2 urteetan, aurreko fasea nola izten den, eta ze oinarriren gainean izten den. Eta azkenik, 2019ko maiatzean, udal eta foro hauteskundeak izango ditugu Hego Euskal Herrian, eta 2020an herriko etxetako hauteskundeak iparraldean. Beraz, uste dugu nahiko elementu daudela esateko, 2019-2020ko datozen 2 urte honetan, fase politiko txiki bat edo marraztu behar dela, eta plan politiko batek, nolait, helburu zehatzak ezarri behar dituela epealdi honi begira. Beraz, esandakoa, egin ditugu argipen estrategiko ariketa oso potentea. Badaukagu gutxi gora bera,
holako prozesu batek, abiatu behar den prozesua, burujabetza prozesuak, behar duen gorpuztura teorikoaren gaineko argipena. Badaukagu baita ere, Kataluniako prozesuak ematen dizkigun ikasgaiak. Eta beraz, horrekin, bada ordua burujabetza prozesu bat hemen abiarazteko, ez? Edo gutxienez horretarako oinarriak jartzeko. Euskal bideari ekiteko. Eta beraz, plan politikonek izango ditu helburu ezberdinak, helburu espezifiko ezberdinak. 2 urte barru ebaluatu beharko ditugunak eta hortik ondorioak atera, ez? Baina, esan dezakegu, Ezker Abertzaleak datozen 2 urtei begira helburu orokor bat nahiko argi formulatu dezakela, ez? Eta helburu orokor hori da, datozen 2 urteetan burujabetza prozesuaren oinarriak jartzea, Euskal bidearen oinarriak jartzea. Gutxi asko Katalunian ikusten ari garen antzeko prozesu baten oinarriak jartzea. Eta zeri deitzen diogu hori, zer esaten dugu prozesuaren oinarriak jartzea esaten dugunean. Esaten duguna da, 4 ardatz edo 4 karril aktibatu behar direla datozen 2 urteetan. Uste duguna da, ardatza hauek aktibatzen baditugu, karrila hauek aktibatzen baditugu, karrila hauetan martxan jartzen bagara, holako prozesu baten oinarriak jartzen ibiliko garela. Eta gero denborak esango du, eta jokoan egongo diren aldagai askoek esango dute, noraino iritsiko garen, eta zenbat aurreratuko dugun. Baina uste dugu, ardatza hauek aktibatzea dela injustu, datozen 2 urteetan, aktibatzea eta indarrez aktibatzea dela datozen 2 urteetan egin behar duguna. Beraz, joango naiz, banan pixkat azaltzen nola kokatzen ditugun ardatza hauek. Lehena da, burujabetza erabakitzeko eskubidearen ardatza. Eta zer kokatzen dugu ardatza honetan? Ardatza hau da, edo esparru hau da, aliantza esparru hau da, gehiengo transversal, interklasistaren esparrua. Hau da, hain justu gorpuztu nahi dugun sujetu politikoa. Hau da, konfrontazio demokratikoaren estadiora eraman dugun gehiengo herritarra. Esparru honetan gaur-gaurkoz esan dezakeguna da, kontestu historiko honetan Euskal Herrian badagoela erabakitzeko eskubidearen aldeko gehiengo sozial bat. Hori badago, eta hori da urte luzetako borrokaren konkista bat. Eta orain, pasatu behar gara, erabakitzeko eskubidearen aldarrikapenetik, erabakitzeko eskubidearen gauzapena egitera, ez? Erabakitzeko eskubidea gauzatzeko formula edo proposamen zehatzen gaineko diskursoetara eta herri aktibaziora. Eta beraz, esaten duguna da, gaur egun existitzen den esparru hau, eta esan dezakegu, hori maila sozialean edo ez, gure esku dago bezalako dinamika baten badagoela gaur-gaurkoz gorpuztua, ez lurralde guztietan maila berdinean, baina ideia bat egiteko hor badago ez, reflejatuta aliantza esparru hori. Esparru horrek egin behar duela beraz, datozen hilabetetan, termino soberanista edo soberanista netotarako dekantazio bat. Hau da, erabakitzeko eskubidea aldarrikatzetik, erabakitzeko eskubidea gauzatzeko proposamen zehatzen aldarrikapenera eta aktibazio herritarrera. Eta beraz, dekantazio soberanista bat edo esperimentatu beharko duela esparru horrek datozen hilabeteetan eta esango genuke inkluso ikasturte honetan baita ere. Besteri da esatea, edo hitz egitea sujetu zehatzetaz, egitasmo zehatzetaz, ez? Ikusiko dugu gauza nola doazen. Gaur-gaurkoz, esan dezagu adibidez, Katalunian gertatzen ari denarekin, gure esku dagoen ikasturteko plangintza dagoela zintzilik. Hau da, inork ez daki, segun eta zer gertatzen den datozen asteetan, nola kokatu gaur egun esku artean ditugun tresnak, nahikoa izango diren, berreztagarritu beharko diren, edo ekimen edo tresna berria sortu beharko ditugun epe motzean. Baina guk esan dezakeguna da, espazio honi, ardatz honi aurreikusten diogun evoluzioa datozen garaietan, hilabetetan, dala hain justu hau, ez? Dekantazio soberanista bat edo eman behar duela espazio honi datozen hilabetetan. Bigarren ardatzean kokatzen dugu ezkerreko subiranismo edo independentismoa. Ez gaude inoren zain, eta ez gara inoren zain geldituko. Prozesua abiatu behar da, eta abiatu behar da momentu honetan burujabetza prozesu bat abiatzeko disposizioa daukan jende guztiarekin, eragiekin, herritarrekin eta bar. Eta beraz ez gaude inoren zain. Askotan esan izan da, ez dago momentu honetan eliteen maltzaga baterako aukerarik.
badago maltzaga sozial baterako aukerarik. Hau da, prozesua betiko gora abiatzeko indar eta energia nahikorik badago euskal gizartean momentu honetan. Eta hori, nolabait, horretan, ezkerreko independentismoa jokatu beharko du, trakzio lan bat egin beharko du, edo eragiletza lan bat, edo lidergotza bat hartu beharko datozen hilabetetan. Uste dugu, hain justu espazio hau dela, gaur-gaurkoz, prozesuaren motorra izan behar dena. Eta badagokiola baita ere, prozesua edukiz betetzea. Hau da, aldaketa sozial, ekonomikoaren aldeko proposamenak, diskursoak, sistema politikoaren demokratizazioaren aldeko diskursoak, proposamenak daude hain justu prozesuaren erdigunean. Egon barko dira prozesuaren erdigunean. Eta espazio honi edo ezkerreko independentismoari badagokio konfrontazio lerroak ondo definitzea eta konfrontazio lerro horiek aktibatzea. Dela hezkuntza sistema propio baten alde, dela lan harreman esparru propio baten alde, dela eraldaketa sozial eta ekonomikoaren alde. Eta beraz, espazio honetan lortu behar duguna da indar politiko eta sozialen aktibazioa injustu edo artikulazioa injustu prozesuaren motor lanak egin ditzan. Ze aktore ikusten ditugu espazio honetan protagonistak izango dienak? Lehengo eta behin, gehiengo sindikala. Iraiaren lauan, elak eta labek egindako adierazpenak, uste dugu, aro berri bat zabaldezakela euskal sindikal gintzan. Eta zalantzari gabe, adierazpen horretatik erator daiteken aliantza estrategikoak, paper funtseskoa beteko duela datozen urteetan burujabetza prozesuan eragiletza potente bat egiteari begira. Bestalde, esparru sozialean, lau mugimendu edo lau aktore edo lau sujetu ikusten ditugu importantzia berezia daukaten gaitasunagaitik eta daukaten importantziagatik, datozen urteetan aktibatu beharko liatezkela modu indartsu baten burujabetza prozesuan baita motore lanak egiteko. Alde batetik, euskal hiztun komunitatea. Euskalduntze fase berri bat ireki behar da herri honetan, eta uste dugu hori eskutik etor daitekela eta etorri behar duela eta etorriko dela prozesu politikoaren azkartzearekin. 60. hamarkadan bizi izan genuen euskalduntze fase hori, hala izan zen, bertako garaiko prozesu politikoarekin uztartu zen, eta ezin liteke garai hartako aktibazio hori ulertu prozesu politikotik kanpo, eta uste dugu, momentu honetan behar den fase berri hau irekitzeko, euskalduntze fase berri hau irekitzeko, hori eskutik hartuta etorriko dela, hain justu prozesu independentista baten askartzearekin. Bestetik feminismoa, egun segurazki, mugimendu sozial indartsuenetarikoa denak, uste dugu baita ere, paper protagonista bat izango duela, edo izan beharko duela. Hezkuntza komunitatea, zalantzari gabe, hezkuntza sistema propio baten aldarrikapena, zentrala da burujabetza prozesuan, eta esparru horren aktibazioa oso importantea litzateke, nolabait burujabetza prozesua behar duen ekimen sozialari begira. Eta azkenik gazte mugimendua. Gazte mugimenduak uste dugu, gazte belaunaldi berriak independentziara erakarriz, independentismoaren vanguardia bat osa dezakela datozen garaietan Euskal Herrian. Bestetik, beste aktore funtseskoa dira EH Bildu eta EH Bai, ezkerreko subiranismoaren tresnak esparru politiko instituzionalean. Eta hemen uste dugu, eta zintzo hitz egin behar badugu, gaur-gaurkoz, bai batak eta bai besteak, ez daukate, garai honek eta prozesu soberanistak behar duen tamainako aliantza baten indarrik. Eta beraz, horrek interpelatzen gaitu, lehenik eta behin, ezker abertzaleko kideok. Hau da, prozesuak behar duen herritar batasun independentista garai honetan. Eta funtsesko eragilea da, esparru politiko instituzionalean aritzeko. Eta beraz, datozen urteetan, lehenik eta behin gure ardura da, eragi horiek sendotu daitezen, gorpuztu daitezen, eta behar dugun tresna izan daitezen. Zentzu horretan, datozen 2 urteetan, EH Bildu herri eta auzo guztietan eratzera joan barko gara, eta gaurtik hasi barko gara 2019 eta 2020ko erronka elektoralak prestatzen. Urrengo garaietan, EH Bildu eta EH Bai gobernu alternatiba gisa proiektatu beharko dira, eta sinesgarritasuna irabazi beharko dute burujabetzarako herri honek egin behar duen transizioa lideratzeko. PNV-ren, eta Euskal Herriari dagokionez, edo gutxienez PNV ordezkatzen duen esparru politiko horren parez pare jartzen ez garen bitartean,
oso zaila izango da burujabetza prozesuak urrats determinanteak eman ditzan. Eta beraz, lehentasuna importantea da PNV-ri hegemonia lehiatzea, eta horretarako tresna oso importanteak dira EH Bildu eta EH Bai. Bestalde, EH Bildu eta EH Bairi badagokie datozen garaietan egingo ditugun proposamen politiko nagusien plazaratzea eta proposamen horiek eskatuko duten masa mobilizazioa artikulatzea. Eta azkenik, ardatz honetan kokatzen dugu baita ere ezker abertzalea sujetu bezala. Ezker abertzaleari uste dugu batez ere dagokiola prozesua erraztea, prozesua artikulatzea, prozesuaren artikulatzaile izatea. Eta nolabait, prozesuak eskatuko duen azpiegitura izatea datozen urteetan. Eta horrekin batera, tokatuko zaigu baita ere, beste inork egingo ez duen edo egiterik izango ez duen diskurso eta praktika erradikalago batzuk ere garatzea. Eta horri begira, datozen hilabetetan eta hori sorturen plangintzan, banatuko den sorturen plangintza proposamenean jasotzen da, sortu konkretuki aktibatuko ditu 3 espazio aktivista. Bat, aktivismo independentista bat egiteko, 2, esparru sozialari lotutako ekimen aktivista bat garatzeko, eta 3, presoen kaleratzearen diskursoa eta lantzeari begira, ezaguna den kalera dinamika. 3. ardatz bati deitu diogu Euskal Herrigintza, eta hau da, hain zuzen, zoardia ponentzian esaten genuen, 3 prozesu autoeratzaile egingo ditugula, komunitate autonomoan bat, Nafarroan beste bat eta Ipar Euskal Herrian beste bat, eta gero horrek eskutik beharko lukeela Euskal Herri osoa edo nazio mailako dimensioa izango lukeen ekimen politiko bat. Horri Euskal Herrigintza deitu diogu. Azkenengo hilabetetan, definizio lan bat eginda horri begira, baita orain eranskin bezala pasatuko da horren bizkate laburpen bat, eta esan dezaku badaukagula gutxi gora bera ekimen horrek fase berri honetan izan barko lukeen ezaugarritze oinarrizko bat. Baina horrekin batera uste dugu importantea dela, eta datozen garaietan sakondu beharko dugu horren inguruan, eta ingo ditugu horretarako ariketak eta aktibatuko ditugu horretarako espazioak, eta hierren bidez eta horretan sakontzeko eta gogoetetan sakontzeko, baina importantea dela fase historiko berri bat edo mobilizazio ziklo historiko berri bat irekitzeko gaitasuna izan dezaketen egitasmo zehatzak sustatzea. Eta hortan, uste dugu, ez gaela baita ere hutsetik abiatzen eta gauza batzuk gertatzen ari direla dagoeneko. Eta aipamen bat, merezi du adibidez, Eusko Ikaskuntzaren 100. urteurreneko kongresuaren bueltan idazten edo egiten ari den liburu zuriaren idazketa prozesua. Horrekin batera uste dugu baita ere, datozen urteetan aukera oso onba badagoela, eta askotan esan dugun Euskal Herriaren birsortze espiritual baten inguruan, esparru soziokulturaletik ekimen potente bat garatzeko. Nolabait euskal identitate berritu baten agerpen indartsu bat egiteko esparru soziokulturaletik. Eta hor, hainbat gogoeta landu dira, eta hainbat jenderekin hitz egin da, uste dugu datozen garaietan badagoela horretarako, eta ezinbesteko alitzatekeela holako ariketa bat egitea. Eta gero badaude aurreko fasetik datozen hainbat tresna, fase berri honetara egokitu beharko direnak. Tartean, udalbiltza bera, hausnarketa prozesu bat egin duena, eta orain hori pixkat antolatzen edo ordenatzen ari dena, eta ikasturte honetan bertan bere burua berrezaugarritzeko edo egokitzeko ariketa bat egingo duena. Eta azkenik, gatazkaren ondorioen konponbidea. Ardatz honen iparra da aurreko zikloari amaiera ematea, modu on baten ematea amaiera, eta helburua da jendartearekiko dialektika eta prozesu subiranista indartzea bera. Alde bakarrez eman ditugun urratsak, adibide armagabetzea, adibide preso egin duten hartu dituzten erabakiak, urratsak dira eta inbertsioa dira, bai gatazkaren ondorioen konponbiderako, eta baita ere burujabetza prozesuaren edo prozesu subiranistaren indartzerako. Uste dugu 4 ardatz hauetan, 4 ardatz hauek indarrez aktibatuz gero, datozen 2-3 urteetan, badaudera baldintzak eta kontestu historikoak laguntzen du horretarako, Euskal Herrian burujabetza prozesu indartsu baten oinarriak jartzeko. Eta beraz, daukagun edo bizi dugun garai historiko edo bizitzea tokatuko zaigun garai historiko honen kontzientzia hartu behar dugula eta prestatu behar garela garai honi indarrez heltzeko. Eta gero, 4 ardatz hauek izango dute deklinazio bat edo beste, EAEn, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian. Bertako agenda sozial, politiko eta instituzionalaren arabera.
Eta hemen emango ditut bi nolabait eremu bakoitzan aurreikusten dugunaren gaineko titular nagusi bat, ez? Ipar Euskal Herriari dagokionez, datozen 2 urteetan planteatzen dena da martxan jarri den herri elkargo hau, martxan jarri eta egonkortzeaz gain, hasi beharko gaela ja instituzionalizazio prozesuaren urrengo urratsa ja irekitzen, ez? Eta nolabait lurralde kolektibitatearen aukera mahaigaineratzen eta jauzi hori emateko ja bidea urratzen. Hori da nolabait lurralde agenda horren, Ipar Euskal Herriko lurralde agenda horren ipar importanteetako bat. Nafarroari dagokionez, aldaketa regimena, dikotomia edo polarizazio horrek izan beharko luke transformazio bat eta datozen garaietan gai izan beharko ginateke aldaketaren gehiengoa izan den hori Nafarroaren burujabetzaren aldeko gehiengo bihurtzen eta polarizatzen aldaketa hori erregimenarekin, ez? Eta horretarako Nafar subiranismoaren paradigma pixkat indartzen. Eta EAEri edo Komunitate Autonomari dagokionez, datozen 2 urteetan estatus politikoaren berrikuspen prozesua badator, eta beraz, aukera oso importante bat, oso potente bat irekitzen da, estatu propioaren aldeko adostasuna eraikitzeko, eta adostasun horren gainean herri aktibazio potente bat artikulatzeko, eta hortik burujabetza prozesua azkartzeko.